ananan bizinez, itxasondoan, argi, no, ai ama launak, itxasondoan ez, batez ere hementxe, sukalde honetan bizinez, bai, eta gaurko protagonista, anana izango da, bai, honekin ningo dugu gaur, opila, leioan erosi dut, bizarrak fruta denan, bai, gaizkari, eta gaur, gurekin izango da bertan, beitu, handator, epa, eta gaina ez dator eskuitzikan, ona, hola gustatzen zait, oparita guzti. Bueno, gaizka, oparita guzti. Horrela gustatzen ezki gonbidatuak. Kristonak. Pastelak ebaiten dituzue frutaren dan? Ireki, a ver. Ireki, ze izango te. Hemen ere bai, hau irekizuk, a ver. Barazkiak bai, eharra dazkazu, ez da? Denetarik. Sasoikoak, ez da? Usten deti jarrak, orburu. Denetarik egiten dugu. Zebelen jena bereziak, ez da? Japoniarrak dira, almeriakoak. Epa, betxu. Ameriatik etortzen dira. Geroxi tomateak ere bai. Palermo, orburu. Pernak. Eta, hau ze. Hau bai dala pastel osasuntxua, ahi. Zino, zeo pariona hola, Hau kristona. Kristona. A ber, gu pasein gogea gaur gorrezetakin, azukria gotako jo, opila errain berdeu, ananakin. Vale, erto. Baino, Beixa, pixkat gaur gaina jendea idala egiten operazion bikini. Ba, hemen dakazue, aukera ezin bia. Hori da. Eskerrik asko gaizka. Zuri gopina peragatik. Bai, Tamil esker zuri. Zenba denbora ja, fruta dendan. Baki ja, bigarren belaunaldia zehala, ez da? Bai, iraian egiten dut, neurasoak, 40 urte. 40 urte irikitzen dutela. Bai, 40 urte, badatoz basarritik, kanpotik bebai, baina 40 urte llegaz, San eta Felisegaz, eta nire guesaten zenak. Eta nini bigarren belaunaldi, eta gogoz, a ber Bikain. Zeiten dugun, traizioa, jagunerotasuna, eta hor jartzen, eta hor. Bikain. Ba, ingo deuna, opila eharra, ederto. Eta ondo pasa, eta asko ikasi frutan inguruen, ez da? Fruta eta barazkia, ez da? Zeo zer bai ikasi behar, bai. Adilaunak, saio benetako datorreta. Bueno, lagunak, eta gaizka, garatuko izuet, nundik noa ibiliko gehan, ananan opila oiteko garaia, bale? Bale. Beitu, hementxe prestatuko deu, gero, ederki ateatzeko moldetik anola karamelotan botako jon, badazpada papela jarriko jo, bale? Eta papela jarriko dugu gola, ondo sartuta barroaino, eta bertan jarriko deu, azukrekin karameloengo deu, eta karamelo horrei gero, pina pusketa batzu botako xigola. Desentiak, 5 pusketa, oinarri guztia estaltzeko. Bale? Orduan, karamelo eta anana jungoa oinarrian. Gero ingo dugu hemen, bizkotxua esango genuke. Ingoitu gorringuak zuringotatik banatu, eta hau da koko azukria. Koko azukriak inaztu, gurinak inaztu, pastatxo batin, bertara esnia bota, irina eta legamia. Eta bestalde, zuringoak ingoitugu arrotu. Orduan, aize pixkat emango dio, gero, bi gauzak elkartuko ditugu, eta pina eta karamelon gainetik botako dugu. Eta hau labian sartuko dugu. Eta hori izango da gaurko pila. Eta lagungarrik erengo dugu, hola, nasketa berezi bat, Lotus galletak ez hautituzu, gaur egunan modan dauna. Holakoak ez tezu saltzen zu frutaren da, gauza osasu zengarriago saltzituzu, ez da? Gaur pekatu pixkat ingo dugu, bale? Ingo deuna da, txikituko ditugu birringailuan, behin txikituta daudela, txokolatia urtuta botako jau, txokolatia bota hostian gazta krema dakau, gero kanela pixkat, esnia, eta ingo deuna da esnia botako jau biharduna, potolo ez gelditzeko. Zergatikan gero pusketa mosten deunean, platera eratuko deu, eta krema txori botako dio. Gero, menta pixkat, eta freskagarri puntu bat emateko, zure fruta batzu jarriko izkio onduan, bale? Primeran. Eta hau esan da lanian jarriko, beitu. Hemen, emango izkizut bi boltxo, eta ingo desuna da gorringoak zuringotatikan banatu, bale? Ostras, Leo, ¿qué? ¿Este es su sekulain? Hori ez, lehen galdi zaingo dena. Bueno, modu pare bat daude. Bueno, pare bat bainoko joango dia. Baina alda, puskatu, eta garrantzitsua txapela kendu,
eta ja zuringo pizkat eroritzen hasiko da. Gero, gorringoa jutezea txapelatik beste aldea pasatzen, zuringoa eroritzen juten da, eta gero gorringoa konea bota. Ez era apurtu barik. Hori bat, apurtzeko arriskoa da. Beste bada, puskatu, arrautza guztia bota honea, bestiare bai, eta gero, eskua garbitu eta azkaunez, eskua sartu, gorringoa errapatzen dezu, eta beste aldea pasa. Hori igual erresagoa da. Na, ez un bezelai. Vale, cierto. Ez bada ondo ateatzen, bazka garrautzei. Venga, ondo ingo zuta. Venga, ni bitarten ingotena da karamelo martxan jarri, eta anana mostu ere bai, bale? Honei, forma ondo emateko iten detena da. Bustitzen dut, soberan dakan ura kentzen diot, eta horrela, hobeto hartzen du bere forma. Bueno, gaizka, kontatu, bizarra fruta den da. Hori da. Leioan dago kokatuta, ez da? Bai, hori da. Eta esan dezu ja, 40 urtein behar ditula, ez da? Gurasoak 40 urtein dituzte baiz iraian. Tazuk zen badazkazu. Esan behar. Ez dakit. Zuri inguru, igual, eh? Nik 40 dazkat. Kaguen zotz. Bueno, 40 baia, enez gogoratzen lehen gabain dara gutxinda. 43 ditute. 43? Bai, abenduan. Orduan, bizitza guztian fruta den da nibilizea, ez da? Bueno. Antxe jaiozea ia. Bai, jaiota bai, baina bilnaz kanpoan. Vale, hori. Nire bai, hor gero dago, Gaztetan el pavo eta etxetik ganga, ez da? Etxetik kanpo, ez doi guztoko, ez doi gustatzen, kaka bat, ez dakitzen. Bai. Eta gero da, mutu, gero kanpoan dauna ikusi eta etxea vuelta, ez da? Hori da. Ni bizkala kusatu zitzaidan, 17 urte, bai, bueno, 17 urte ostean esan nun, hau ez da niretzako. Etxako gurasekin egota da, lana niretzako itea, eta bueno, beste... Osa, 17 urte ontzea etxetik kanpo lana egiten. Bai, 17 urte inguru. Eta ja nengoen gota dino, ja lanik... Zertan ibiltze zinen? Zamaketari. Nola? Zamaketari. Zamaketari? Zer deko hori? Itxasun txitan, mergen. Vale. Estibador ez den modun. Ados. Horregon nintzen, biluko gortuan, ondo, baina, bueno, ja funtzen denbora pasa, eta ni eskenien nengoen pizka bat kantxata. Baina, bikain. Eta, hueltatxea, fruta den da. Bai, bueno, eskatu duen baimena, lehenengo. Excedentzi bat. Ez, baimena guraso egaz. Bai, a ver, hartuko zizuten edo ez, eh? A ver... Erdi. No, botarea. Bai, sigur? Salbatuko dugu. Vale. Ezin jobe, venga, nahiko. Epa. Hori, kaskara kanpora, kanpora. Bueno, eta orduan bueltatu zinean etxea. Bai, eskatu nuen baimena, bueltan diteke zeo segitera laguntxera eta. Bai. Muski baiet, forma barik ezin nintzen. Eta kuriositatez, jendea, besoak ez zen, galdetzen, gaitza, zeiten duzen benberri, jo, geratu zezita, ez nago ondo bapes beste lanean, eta zizien eskaintzak agertzen, batean. Bezera, bezera zituztenak, eta bakot eskaintza bat zutxako nahi duzu, momentu ez, ni baina ondo hori den dan, eta guen ikusiko gu, eta beste bat nahi duzut, baina zergatikan. Jo, ikusteko zen egiten duzulan, zen egiten duzute, ardanere negozia, zenean da familiako enpresa, ez? Baina diferente baten egiten duzulan. Eta jende neguen, olako jendia, esartzea, eta bueno, sartu nintzen eta aitarekin, eta ikusten nuen tradizioa superondo zaula, tradizioa superondo de jende dekogu lako belaunaldi diferenteak, ez? Mamak, de familia osoa, bai umeak, bai, ez? Atosenak dendara. Eta ikusten nuen, zegoela hori, denda ondo, baina behar zuela olako aldaketa bat. Aldaketa berrikuntza edo zehoz egitea. Zure gurasoak jarraitzen dute bertan? Bai, bertan jarraitzen dute, sorionez, bai. Eta zemuz aldaketa horiek, zemuz eraman zituzten? Superondo, oso ondo, bai. Batutan izaten da, badatorra bere aldaketakin. Badatorra, ez da? A ber, ni beti respetu, ez? Negozio eta zurea, sartu behar zara, baina ez elefante batu modu, ez? Sartu behar zara, poliki ikusten zaren joan negozioa, zelan doan dena, eta asko ikasi bada. Osa, ni izaten du frutaren da, edo no jar dezake. Negozio guztiak... Taberna bezala, eta... Bai, baina jakin behar da zelan... Pikea gunere, bai. Egin behar da zelan lan egiten den, zelan jokatu eta zelan dena, ez? Eta, bueno, ikasiz, egunero, nago ikasiz. Eta zeintzuk izan zian egin zen dituen aldaketa horiek? Betu, hemen ingutakazu ja gorringok, bertara bota azukre, honen erdila nahiko izango da, gurina dena, esnia, eta gero irina botako ezu, bale? Orden horretan? Bai, bueno, da esuna, bai, honen erdila bota, nahiko izango da. Eta, zein izan zen adibidez aldaketa horiek intzen dituenak? Adibidez, fruta eta barazkia preparaten, oza, erreza jartzen jendentzako. Oso erreza jartzen, ja prestatu guzti, satitu, garbituta fruta. Garbituta guzti, eta horrekin batea, lanetara juteko, juta etxera, eta esatea, lekak, satitu da guzti, eta saltu bertan, egin nahi duzun eratara, baina ja, kentzan duzu lan hori, ez? Claro, gaur egun bai ikusten dira lekak moztuta, borraja garbituta... Hori da, olako gauza. Etxean jendeak lanak kendu eta pixkat errastu, ez da? A ber, ama ja hasia zen horregaz, baina nizan nien, ama, aurrera, honetaz aurrera, eta dingo dugu. Gero bauko epaile, bai.
Baku epaia amataita, bi epaile nagusi. Bai. Eta gero nik edokote nire emaztea, da kriston epaia. Vale. Irakaskuntza eta kriston emaztea. Epaile honenak. Bai, Rakele badaki. Da kriston epaia eta txikitxo nahi da, un epaile de la ostra. Vale. Aita hau ese, baina bueno. Osea, hirugarrengo belaunaldia ere badator. Baina dira kristonak. Bai, Tomate, eraten ditu igual etxera zehortxe edo etxi tomate klasen asko gustatzen da, egiten dut azterketak, tomate hau zelan den, gozoagoa, gutxiago, samarka eta guzti jartzen dugu, konbetizioa bai, eta txikitxo aita, hau zutxeko baina nahi barkatu. Eta, ama, Raquel, esan zeo zer ez utxiuzu, hau ez dut gustoko, hau ez da. Eta hori ez du gezurrik esaten, Hori esaten duena, hau handakaena, bai. Egiten du, umek ez dakitela, kristona daki. Betxurtekin, madre mia. Dudi gabe. Eta, adibidez, tomate aldetikan esan desuna hainbeste tomate eta danak ikertzen juten zatena. Zin da, zuen zemen artean arrakasta gehienak gaina. Gaur egun daude, hainbeste tomate, ez da, fanman dauden corazón de buey, gero beste batzuk, hola, ilunaguak. Eta azul, tomate negro daude bai, beltza, ez? Tomate beltzori, guain berdiak ere bai, ez da? 2000 klase igual egongo dira. Zenbat? 2000 tomate klase. Ez que dauz bai, gero dauz egiten nolako, meje esan den modun, sortzen, beste bat. Dauz alma japonesa ditzen dena bai, sagrami, umami, dauz rafe bai, oza, ikastekoa. Gero etxaizu iruditzen, tomate batek fama hartzen du nian, nik oloitzarpena dakat, lehendabiziko tomate raf hoiek etortze zianian, zeuden hain onak, hain bestiak, gero mundu guztia, azten da raf eskatzen. Hor dau truko bat. Eta gero jaiten da, ez dakit, juten dia ekoizpen askarrea, ez dakit zeitea, eta gero tomatiak ez dia galdu iten du pixkat indarra. Dau truko bat rafetan, ni zaten berdinen, ni hau merkatura, eta dauz, ni ekatzi ziaten, bekoak, el cabo de gat, eta hor dauzenak hor, en salinidad, ez dakizar, dau kristona horre, ez kristone teoria dau, eta egila dana. Zati behar da, bai asurkau eta bai raf. Eta basurkau dana, normala. Forma berdina, baina ez da raf. Rafen barruan egongo dia mota desberdinak, igual, ez da? Bai, baina rafe dauketen honena, ja daukete zelan esan behar diren, zelan bueno, a ver cómo tiene el culo, a ver cómo tiene el culo el raf, no la dauko el culo, Eta horrez, berdi ukitzea. Eta bueno, dau un pizkator historia luzea kontatzeko, ez? Ni bai egaz nabil laneame bai, zen hau club de fruterías a nivel estatal gauze montatu dugu, olako klub gigante, da guztela 85 fruta denda, orantxe, berda? Eta gauze Madrietik, Sevillatik... Estatu maian. Bai. Bai, juntatu ginen jakitar, nire esan nion batien farroko bat, juntatu ezketaz jakintza, jakiteko zelan dau zure aldean, zelan dau nerean, eta produktua ez ikasteko, bai, nire dut ikasi. Osa, ikasiz joan, eta ezagutu, zer dekokun. Eta, bueno, nahi kondo, eta hori, tomate gazau mundu bat, sagarrataz beste mundu bat, eta kristona. Eta horregatik, nire emazteagaz, a ver, Raquel, ekarriko zut zeo zer, a ver cómo está esto. Eta bueno, a ver. La pura del millón. Bai, hori, eta txikitxo bai, txikitxo betzutekin, a ver, aita, ze karri esu, ekarriko zeo zer. A ver se cago en sus, a ver se landa goen, ya empezamos. Claro, eta gero leku bakoitzak ere bai eukiko edo tomate bakoitzak bere momentu honena, ezta? Pentsatzen dut. Hori da, bai, dago tomate, dago negukoa, hori raf da, egiten dugunaz, eta gero ja hemengoa, dago hemengo tomatea, jak ditzen dana. Eta bebaiz lehen, orain dela pillo, gaztea gara, gurasoa gaz konparatuz. Baina nire gurasoa, hasi zen hori frutan da, zegoen bat, zela aplastaba zurkau ditzen zuten bizkaldean. Zela oso zapala sana. Eta oso gozo, baina txekoen olako problematxo bat gorritzen zenean, bizkat gogortasunak entzen zitzaion, bizkat bigun gelditzen zen. Orduan jendea atxera botatzen zuen. Eta gero, claro, produzio mailan hori produzitzen dago ezakit 2 kilo eta besteak bost. Azkenia jendeak etxan du... Claro, batzuk... Gino txapa botatzen, beti, baina bueno... Baina batzuk igual gauza gozona diala, baina gero merkaturatzeko garaian, bai, askarri zorratzen dia, besteatuko gehiago irauten dute, ez da? Egin behar daulako selezio txukuna, denda egiten dugu bai, dendan tomatea berde jartzen dugu, platano bai, june utxi gora bera jartzen jendearen gustora. Jendea zela guztu dukon, sedekon, gero aiegatze... Eta ez dakizu zelan dakan fruteri batek, ni badakiz, nire osabak fruteruak dira, zarautzen. Jesusa fruteria dendakoak. Eta almazenan dakabe beti fruta, ez da? Baina
nola ikutu bihar dian, hau jarri berdeu, hau atera berdeu, jakiteko hori da zuen arte bat, ez da arte bat da. Ez que fruta den da, guadibidez dugu usten ikutzen inor. Gu ikutzen dugu, besan baina zuen jakiteko mardultasuna nola da hon. Baina gu ikutzen dugu hori da, baina jendeak ez dugu usten. Zebesta dator jendea ikutzen dago eta kristona... Bai, hori bai. Ondeko lako mania, ez erralde izan, jo, zer arraro sarien, bai, bagara arraroa, pizkat arraroa. Eta hori, produktua gu ikutzen dugu. Ikutu zuk erosten desuna, txian ikutu, baina bestia da gutxi palian. Zuk esan da, nik ez dut. Baina, pizkatu lan, ez? Jende izaten dio saber zen, edo hau hartuko txut, hau hartuko txut. Bestia. Baina nik dutuko dut. Ni hartuko txut, esan nahi duzun. De hecho, gaur egun, gertatzen da, gaur goizan esan duguna, WhatsApp bidezkatzen dutela jendea, eta jendea gaztatzen du gaizka, lo que tú veas, bai, lo que yo veo, bai, eso gustoko duzu. Zen eso, es lo que tú veas, bai, eso da lo que tú veas. Zen nahi duzu, gaur jateko, bihar jateko, o azte guztirako, ez da? Azkenean hori, bai barazkia, bai fruta, gaizka zeuk eukeret, no? Pero kutuko zeure zu jateko hausuna, hori, posible. Baina hori zutan konfiatzen dutelako. Bai, noski, baina burutunak edatzen zara, ostras, ze gustoko zu, ze gustoko zu, jakitarren, eta gero, hori selezio egiteko, ez? Eta hori ja da supersaba eta WhatsApp bidez eta horan eta email bidez gaizka. Zeu ikusten dozuna, zeure arabera, bale. Banentzako gero bronka edo, eta gura zentzako, Ni beti alzenean, aitari esan. Hala, dile laita, alama eta listo. Baina gira esan arte, zeatik zuek maiorista batei erosten diozue, edo merkatura jutezate erosten diozue, edo baserritar batei, baina fruta etortzen danean zailkatu inbiar da, ez da? Gure erosten dugu zailkatu. Zuek ja erosten diozue zailkatu. Sartzen gara bosterdiak, zeirak laurden gutxin guru, guzen dugu zer dagoen ona dagoena aurrera, eta txarto badu erretiratu. Hori daukagu argi. Zeo zerbait ez badago ondo, gure txako ez badago nahi, gure berentzako ez da. Orduan gaur pizka bat hori mania o arraroak esan duztena, jo, esaiz un poco raro, bizarra, pues somos un poco raro. Claro, baina bere. Claro. Eta hori, a ver, sukaldaritzan gertatzen da. Bai, suposatzen dute. Zuk ez badezu lehen gaia ona erosten, zaila da gero bere zeru ona ematia. Zo garrantzitsua da hori, lehen da biziko erosketa hori ona egin, gero ondo saltzeko ere bai zure bezero, ez da? Zaten dezu zuaita, kopieten dezu baita tamari, ez? Bator jende igual, duda leka pizka siku, ez? Eta purentzako dauzonak. Baina jateko lan ez dauzain ondo. Eta dezu ez legak ez eroan. Eroan azalore, eroan, borraja ez doan. Jende zu saldu nahi, saldu bai. Baina bronkarik ez. Eta bueltan entortzia baina erostia gainea. Ez da? Garrantzitsua. Nire nahi konfiantza egitea. Gaizka berdet hartu. Berdet ez dakizer hartu hori. Ditxan duzu, Madrid, Bartxelona da, Gipuzkoa, edo zintokita ditu behar bada, eta eskatu, eitxan da, baina, bezeroak josi jutea, hori da arazoa. Josi badoa... Hori da lehenoko eta betiko dendarien nahia, ez da? Bai, hombre, dudi gabe. A ber, guain, heldu hau, ni botako izut hemen irina, tamizatu inbiar deu. Ahora, betu, golpetxokin hola, panderoa jotzen bezala, taka. Bai, non emazta egin zuen, panderoa. Bai. Aquel panderoa jotzen zuen, bai. Pasako bez, bai. Eta nahiko tebea eta ona gartzen gainera. Dantxaria bai, eta superona. Bueno, ba hemen. Lehen da biziko urratzak eman ditugu. Beitu hemen, pinatxo nola azkaun ja, karamelokin, hau izango opilan oinarria, beitu. Hor utziko dugu pixkako gortzen. Hemen gero, arrotuko ditugu zuringuak elkartzeko nasketa honekin, eta bitarten jungo gea gozotegi batea. Lizar gozotegira. Eta ikusiko zuen bertan zen milorri ederra prestatu duen, behien kremakin eta simple, baina ona. Oazen ikaste. Kaixo Joseba, egunon, bitxor naiz, hemen gaude Lizarran. Eta Lizar gozotegian gaude, eta gaurkoa prestatuko dizut pasteltxo bat. Hemen gaude Lizar gozotegian, Lizarran gaude, ireki genuen orain dela 7 urte, ni gozogilea naiz, orain dela 35 urte, baina nire soinuaz beti izan da gozotegi bat irekitzea. Justo ireki genuen 2018an, orduan justo ireki eta gero, etorri zen pandemia, eta guretzat izan zen momentu oso okerra. Gelditu ginen plaza honetan gu bakarrik. Justo leku oso estrategikoan, autobus geltoki parean gaude eta bi parkinean dugu parean. Gure gozotegian bai ditugu pastela asko eta oso ezberdinak, eta ere guk prestatzen ditugu bolleria eta gure pastak.
Eta gure produktu gehien saltzen dena, izaten da tartak personalizatuak. Eta normalean, elkarrizketa txiki bat egiten dugu bezeroarekin, eta haiek kontatzen digute zer nahi dute, eta guk moldatzen dugu bere pastela, bere modua. Gure denda, bai gozotegia bat da, baina baita kafetegia. Gure gozotegian etortzen dira jende pila, bai helduak, normalean arratsaldez etortzen dira jende helduak kafe hartzeko eta pastela hartzeko, baina baita ere jende gazte asko etortzen dira gure produktu famatuenak probatzea. Gure sekretua da kalitate ona eta osagai guztiak kalitatez lehenengoa izaten dira. Eta ere, saiatzen gara kolore asko erabiltzea ere pastelan eta tartan ere. Eta orain obradorea goaz eta rezeta prestatuko dugu. Gaur kremasko ostopila egin behar dugu. Eta zergatik egiten dugu postre hau, hemen Lizarraldean erabiltzen du asko. Eta nire gozotegian eskatzen dute pila. Osagaiak indarrezko irina, ura, gatza eta gurina. Eta krema prestatzeko esnea, azukrea, kanela, arrautzak, artoazko irina eta marrubiak gero apaintzeko. Lehenengo, ostopila egiteko prestatu behar dugu lehenengo masa. Irina, ura eta gatza. Gure gozotegian erabiltzen dute asko ere gozua, eta hemen Lizarraldean erabiltzen dute asko San Andreseko pastela. Da ostopila bezain, baina esne gainarekin eta beste osagaiekin. Hemen Lizarran deitzen da San Andres eta kanpoan deitzen da Primavera. Masa prest egon denean, gurina sartu behar dugu barruan. Orduan, jarri behar dugu masa, gurina eta gainean berriro masa. Ondoren, masa luzatu behar dugu berriro, eta gero tolestu behar dugu. Masa tolestuta dagoenean, luzatu behar dugu berriro oso fina. Gero, labean sartzeko. Laben egon behar da, gutxi gora bera, 40 minutu, eta 180 graduan. Labetik ateratzen garenean, daukagu ostopila prest, pastelak eta tarta prestatzeko. Orain, krema prestatuko dugu. Krema prestatzeko, esnea bota behar dugu azukrearekin. Gero, aparte, arrautzak eta artozko irina nahastu behar dugu. Nahasketa prest egon denean, bota behar dugu esneari eta azkenik kanela bota behar dugu. Izan behar da konsistentzia ona. Ez dago hain gogorra, ez dago oso biguna. Krema hau egin dezagun ere txokolatearekin, frutarekin, nahi duzuena. Krema hotza dagoenean, sartzen dugu manga pastelera batean, eta gero ja daukagu prest, pastela prestatzeko, eta horrela gure pastela prest dago apaintzeko, 2 marrubiarekin adibidez. Normalean jendea elkartzen direnean, eramaten dute postre hau. Bueno, Joseba, hau da gure kremasko ostopila. Hemen gaude Lizarran, nahi duzuenean, probatu, ja badakizu non gaude, Lizar gozotegian. Eskerrik asko denagatik. Agur! Hau, pabitxor, gora Lizarra eta ai ama. Ze eskudakaken, ze fina izen, eta ze gauza goxokit dituken. Eskerrik asko eta besarka da hondi bat. Bueno, gurean jarraituko dugu. Ea zuria bezain hona iten den gaurko gozokintza, Saiatuko gea. Bueno, hemen dago, gaizkak indako nasketa, eta honei, nastu bihar diotena da, zuringo karrotuta. Ni jungo nahi zuringo garrotzen, honekin nastukoet, bertan sartuko deu, eta ingo deuna da laberatu. Bestaldein bihar deuna da, behitu. Berenga jo jarriko dugu hemen. Probatu bat, Prestatu behar dugu, hemen jarriko dugu. Entxufatuta. Eta jungo zeak galleta danak batea sartu berren. Sartu, bost bat, eta berdin du, eta gero atera, tak, eta botako ditugu ontzi bateak, gero nasketa iteko. Eta jarriko ete baino Maria martxan, jartzeko txokolatia urtzen, bale? Bost bat, bat ahora? Bost edo, 6 edo... Zapat menetxako? Bai. Bate. Vale. A ber, hemen, beste boltxo bat, dakaten. Venga, hemen, dakat bola hundilla, baina, bueno, maldatuko naiz. Bola hundi hortan jarriko, Nintaz zauekin, esaban nahan moldatzen asko, A ber. Ez pizka bat...
Hor dago, Sartuta, bai. oso ondo, truko badaka honek. Goian zanpatu berda, eta hemen berde jartzea. Eta goian zanpatu denean beste ematzea. Segurua diaka, bidazka. Vale. Ez dizuta abisatuta. Vale. Fiska sarra nazi. Bueno, kontatu. Zatik badakit, zuek iten dituzuela gauzak, sustatzeko, elikadura ona, jende kondo elikatzeko, eta hortan lan asko iten nahi izate, ez da gaizka? Egiten du, egun bi tailer. Bat suenetxekoa, eta bestea gure entzekoa. Vale. Bata jakintza tailerra, ez? Zaldu bizkat txikitzuei, erletatik, zuaitzatatik, landetatik, zelan datozen gauza, zelan dandatu behar, zelan egin behar, zelan hartu, zelan, lana, baserritaren lana zen finean, eta zen paridade, zenbat mota dauzen, azaldu. Ondi datozen, zelan egiten den, zelan datu, zelan logistika. Frutu guztien eta barazkien... Depende, segun zein gauzen, bai uda berrian edo udazkenean, jartzen du graun mai bat, eta bertan azaldu txikitzuei. Zer dan sasoikua eta zer dan noizkua, bai? Bai, eurokorran dana. Nondik datozen, nan naudela, meloia, leka, denetarik. Hartzen duguna, edo eskatzen badu, nahi du jarri hau eta hau estaldu, hori esaltzen dugu. Eta gero beste gauzatzen ditu duguna da, sukaldaritza, baino azkarra. Vale. Zeo zer azkartxo hau egitea, lanean dauzen jende entzako. Bai. Denbora hori irabazteko, ez? Bizkate azkarra egiteko. Eta ze sukaldaritza azkarra egiten dezu, azkarra baina osasuntxo aldi berian, ez da? Hori da, bai. Zeratikan azkarra entzuten deunean, bentsatzen dugu ez dala ona, baina izan daike azkarra eta ona, ez da? Hori da, bai. Eta nun iten dituzu eta hierroi? Bai, ditu galean. Galean? Kalean. Kalean? Zutaten da, golako lekutxo bat, eta hori egiten du, mai bat jarri, eta hori, etxe modun. Eta nola egiten da, jendia apuntatu, eskolatikan juten dia, edo nola egiten duzu? Eskolatikan, lehiako udalekuekin, egiten dutu golako tailer txikitzu egaz, Eta gero handitzu egaz, igual ez badatoz guraso bat, egin dezakezu bat gutxako, aldeak edo, eitzen duztie, egin dezakezu bat egoi pertsuntzako, bastelan edo zu, hau eta hau azaldu, bestea azaldu. Dugu zukalautu zeu zer, zergatik anez. Eta zerrekin harritzen dia gehiena? Janari azkarraiteko horren, zer errezeta dituzue? Baiten dugu abiez brokolia. Brokoli egin dezuk ezura behan, grill modun, edo en plan wok modun, ez? Jartzen duzu brokolia wok modun. Como brokolia hartzen duzu brokolia? Satitu, irutan, sartu hori wok edo sartzen, esaten du modun, ez? Bakoitza, da mila izen. Nik esan wok modun. Pizkat olioa, eta sartu bertan brokolia. Eta bakar jarri, egosteko izat, eta martxan. Eta ia egin da duzenean, zu atopera, eta jartzen pizkat marroi ez, doratu, karamelizatu puntu hori eman, ez da? Baina asko egin barik, pizkat, eta geria, atxa, eta hori. Eta barroa. Eta kristuna, eta mugina josta. Eta brokolia, da brokolia, baina zapore gehiago hartzen dago. Eta frekitua hori zapore gehiago, zaporea intentzioa. Eta sartaian iten dezu barazkia gehienak, ez da? Hori da. Bai, egia esan, ohituta geunden, barazki guztia beti, putxero baten, gixatuta, danak pila batin da, biguña, testura dana galduta, ez da? Eta gaur egun bai bilatzen dela hori, ez da? Puntuain, kaminatuta, bai? Pregituta, ze gauza hona da, gaina lore bat bezala gelditzen da hola. Bai. Ni, de hecho, zemari izan ditan, ideko zu, zer dia, patata orburua, jose gozo. Bueno. No, jano gaitu, noski bai, ez jarri hor fikituta eta gozo. Claro. Hau super gozo. Eta bueno, hor gabiltza. Hor gabiltza hor lanean. Poliki gauza egiten. Irakazteko eta ze kostatzen da gehiena. Jendiai ondo janarazi, edo jendiak gero bai, baina gero edo zer gauza egiten du, edo zein da arazo diena. Arazo diena denbora. Ez dugu nahi sukaldatu. Zako esutez. Izan gana azkenian, denbora ikan, ez da? Kantxa eta gabiltza, ez dugu sukaldatu nahi, etxeragoaz eta ditu edonora, eta deskatu eta listo. Eta batxutan ondo dago, baina egin behar duzu hori. Amamen sukaldaritzen, izaten behun. Bai, gantxua, bai, dilista, dau supergozo egiteko. Asteburuan izaten du beti. Asteburuan egin, hartu bi ordu, familiagaz, eta tortilletetiko, umegaz, hartu du umegaz. Arrautzak zatitu aiegaz. Patatak egin, egin tortilla patata zure zemezok egin, ez? Zuzemekin da, kriston lana, baino denbora familia hartzeko, bai. Budi gabe, goxatzeko, eta gaina, askotan esan dugu hemen, behaiek goxatzen dutenean, behaiek prestatzen dutenean, geho behaiek guztuago jaten dute ere bai, ez da? Eta ikasten dute. Gero saskan bat egin dute, hau jateko eta, baita, igual etxekoa da bobeto, bai, da bobeto, hartzen dute bere iritsi pertsona da, zera batera, eta ikasten dute zelan egin. Zenbat urte dazka ez zure seme alabak?
Enezemateko, bueno, behatxe egin ditut. Behatzi urte. Eta pixka bat, ekulinkiet esan den modu, Vale. Beti daue... Gu bezala orduan, ez da? Gu Ke bezala. ba, nire superlasai. Bai, Nire superlasai. Vale. Ama badak inea superlasai, safan egotekoa, eta... Bai, Itxura baka, geharra. Eman birringa joa, entzute zaizu eta. Vale, venga, hemen botako dugu hau arroa. Bueno, eta gaizka, esan desun bezala, prestatzen dituzu tailer horiek, baina badakit ere bai, saskiak ere bai prestatzen dituzula, ez da? Nola izaten dira saski horiek? Ze izaten dira? Orain heldu gara beste etapa batera. Denaren beste etapa egiten du saskiak. Zutita, bai, labanduta. Osa, hartzeko, ja, jateko, enpresentzako. Egiten du brotxetak. Egiten du dalontxiak. Vale. Egiten ditu. Ze ona. Guain ikusten da askore bai hori da, eskontzetan eta hola, fruta eskina bat, hola. Prestatu baten bat, prestatu du. A ver, ondo egoten da, geho, txokolate urjauzi batekin, txokolaten sartzeko eta barra sartzeko, ez da? Hori ja trampa da hola jatia fruta, ez da? Baina, bueno, erdi trampa. Festa egunean balio du. Jarri genuen pasan urtean, topinak ditzen dionen. Bai, topinak gainetik jartzeko, bai. Jarri arbantxo egaz, nola da, el aguakate gazta hori, egiten dutena, bai, hori topin ez dakin dutzen den, nire emazta egiten du hori bezala, nire denez egiten dabe bai. Aizka, jode, que soy vegetariana, pero, bueno, zure gauza, egin jaten duten tarik, eta egiten du topin egitea. Eta eskatu zingun, beso, egiten dezakezu topineko, lako, abai eginko, problemarik, eta egin genion, eta superondo. Diferente. Tipo cruditex, batzu bezala. Cruditex, bai. Nire esaten dopin esan. Topin da pixka gainetikan botatzezkion gauzak, hola. Vale, ez dakit. Bai. Horako palabria modernoak esaten dut. Bizka sarranaz, horregatik handio. Ni hain eiz ikasten, pixkaneka guain. Baina bai hori, hartzen dute orde, eta, bueno, neko diferente, ez? Baina badu jendea hori guztoko. Eta adibidez horiek, enpresetzatik eskatzen dizkizue, o... Badu enpresatu zela hori interesatuta olako jautzak. Festa berezitan ere bai eramaten dutzu, ola egun berezitan, edo? Hori, urte betetxeak, edo olako, dekogu bat txarra, ekarra dekatak uzu olako zehose, dekogu ez dakize, bako gure hobos enpresia, urte betetxero eskatzen duzi, gaizka, urte betetxa dago ez dakize eguna, bale, gure egunako karri ez dakizen ba proxita, bale, etxo. Vale. Tortilla ere bai eramatezu, tortilla, esan dezu laitez. Prestatu, genuen tortilla. Esa kristonella. Llama que siña, tortilla. Vale. De hecho, badu jende, segatik ez duzu jartzen zukaldea den da, nun. Gudeko gu 45 metro. Ez da kabitzen zer gehiago. Ba, jarri lako terraza, ba, eta jarri dakizu, ja, jarri, eta lan erantzako. Eta gero daneako ez dago demora, ez da? Zenba laguntza hodete hor dendan lanian? Aita mata, bai. Zuek, irurok? Bai, irurok bai telefonoa, bai sare sozialak, bai etxetzeko zerbitzua, ikastola, eta... Danea. Dago nere aita, bueno, entzuten dago. Baina feliz ditzen dena nere aita, ez dago, poko. Bai. Gaizka, ja, no, zer. Zera, beha ja dago, irurok eta laburte dute, ja dago, plan relax, ez? Nizaten dut, ja guzten, ez dena amabe bai, no? Beha ma da martxosagoa igual. Baina aite ja dago, en plan de, gaizka, segin edo zure. Vale, otra gaizkada, otra gaizkada. A ver, batxuk eta izan ditak, baina ez da txukondo. Saitu behar da, talagin behar da. Nire berra mamoak esan dutuna, ez? Ez da zuen, lan egiten baduzu, janera eukiko duzu beti. Dudi gabe. Ordu ni lan egin behar dut. Ni semetxari esaten dugu behar. Anai, lan egin, datien baduzu, janera egin esaten dan bezala, o renuas o mueres, porque gaur egun gaude sasoi batian, jendea nola beti presaka da bilen, eta beti nahi dudana prestatuta, eta eskuragarri, ba, orduan, moldatu beharria, eta garbituta eman, esan dezun bezala, txukunduta, brotxetak inda, azkenean hartuta jan, eta... Bai, guztia, barazki guztia, fruta guztia, egin daiteke, zer nahizu. Claro, zer nahizu. Dana egin daiteke. Pero valen poco, Claro, pasan urten genuen mendizale elkarte bat nintzako, laureun da piku odanontxe. Amak ez dago egiten dena zatitu, jarri da olako, ez? Bai. Jaten, eta zer, sartu, banan egiten dago. Orduan, banan, jartxa, bat. Horain betzen fruta bat, kriston lan. Kriston lana da. Osa, egon ginen, ez dakit lau bost ordu biak, eiteko guztiaz, egin behar dut txukun, ederto, ondo jarri, eta kostatzen dugu. Macedonia horietakoak bezala. Bai, baina Macedonia egin bari, segur. Vale, bakarrikan fruta garbituta. Hori da, zatitzen baduzu, eta jartzen baduzu, azukrea. Eta hain artean ja, eta hori Macedonia. Eta ez dugu nahi hori Macedonia. Hori, fruta bakutsa be, zaporea arte. Orduan da beste... Bai, kolore desberdinak, testura desberdinak, gaizkada bat. Gaizkada bat, zein bat. Bai, gaizkada ona. Orduan nahi dugu pizka bat maniatiko ingun, ez? Pizka bat... Hori, lan txukuna, lan ona, eta jendeak hartza, eta hori, zu dago gozo. Hau ez da sukre soia, ez da zaporea deko, ez? Eta batxutan esaten du, zaporea deko, noski deko, dena deko zaporea. Frogatu eta
Idea gitxi. Baina, zer desberdina da, bai, fruta ona da honian, bere puntuan da honian, o ez da honian, Beitu, lenguan jarnitun udare batzuk kiston goxuak. Eta zer, hemendikan eroitzen zaizula hola, eta ostrak, dela denbora enura holako udare bat, jan. Gero badago, segun nun da nola erosten desun, udare batzuk kartoia ematen dutela, zagarrak zaporei gabe, mandarinak eta ere bai... Batxundan gertatzen da, beti izaten berdina. Zagarrak eta maderiak, ez? Hartzen dira hori udazkenean. Baina hartzen dute kamarak, sartu kameretan, eta aguandu berdira udaraino. Eta hor 0 graduta sartzitu, Bai, gradu gutxiago, nitrogen kontrola, ez dakiz zain bat gauza kimiko, handi izena... Esan dezuna, nitrogenua eta oxigenua eta dana kontrolatuta... Kontrolatuta, aguantatzeko, eta udara eltseko zagatikan, da indugolako urte osan denetarik. Eta baldin maneru urte osan denetarik, zeo zein behar da, hori lortzeko. Bai, eta kamara horietan sartzeko eta irauteko sartu behar dute pixkat berde bestela mardultzen da eta ustel duten da eta bertan bera gelditzen da. Bizkai izan du berdin, Zego genukan orain dela 50 urte Bizkaian jateko, ez? Porruak, tipula, patata eta... Zaiako, tipula... Gutxi batzuk, ez? Zagarri baten bat, baina zegoen ez, grisa ez, marrubi ez, eta gaur egun deko guztien. Orduan guztiak, egun berdea horako trampa, ez dira trampa txarra, baina egun berdea zer aldaketaz, Eta, claro, aldaketa zedakar, varietate ezberdinak, sapore ezberdinak... Bueno, jarraituko de guain... Zelako txapa, ez da? Eso, asko ikasten ega. Jarraituko de guain, baina ingo dauna da, beste reportai bat ikustea jungo gea. Perfecto. Ando ningana jungo gea, azetak nutrizio zentrura, eta gaur, azukrean inguruan itzingo dugu. Hase ondo. Bai, guazen ikastea. Erdo. Kaixo Joseba, Andoni naiz, hemen gaude Usurbien azeta nutrizioan. Gaurkoan, azukreari buruz hitz egingo dugu. Bueno, lehenik eta behin jakin behar dugu zer den azukrea. Azukrea karbohidrato mota bada, non gure gorputzak edozein elikagai jaten duena karbohidratoa dena, behin digestio egin ondoren bihurtzen den azukre mota bat. Askotan, azukrea eta hitz egiten dugunean, beti buruan dugu azukrea gehitzen duguen arataz hitz egiten dugula. Baina, karbohidrato mota guztiak azukrea direnik, bai pastak, arrozak, zerealak, bai zukuak edo frutak azukre bihurtzen direla berak duten azukrea fruktosa delarik, baita ere baditugu patatak, boniato, ogi, mermeladak eta beste hainbat elikagai azukre bihurtuko direnak. Azukrearen barruan indize glusemikoa eta karga glusemikoa ditugu. Jakin behar dugu hau zer diren. Alde batetik indize glusemikoa da gure gorputzean digestio egin ondoren azukrea odolera sartzen den abiadura da. Eta karga glusemikoa da elikagai bakoitzak jan ondoren gure gorputzea sartzen den karbohidrato edo azukre kopuruetaz hitz egitea da. Indize glusemikoa hobeto ulertzeko, adibide bezala jartzeko, zumo bat soilik edaten balin badugu honek duen indize glusemikoa oso altua da, hau da, edan eta segituan azukrea igoko litzaguke gorputzean, edo mermeladarekin berdina gertatzen da, baita frutarekin, baino aldiz, abarrun, lekale edo beste elikagai batzuekin, indize glusemikoa bajuago izaten da, dituen mantenugai desberdinengatik sartzen den azukrea odolera motelagoa izango delako. Bestalde, karga glusemikoak sartuko dugun kantidadea eta hitz egingo dugu. Adibide bezala, ogiak 170-175 karbohidrato dituenez, bere osotasunean kantitatea handiak ditu. Horregatik karga glusemiko nahiko altua izango du, mermeladak ere gehiengo azukrea duenez ere karga glusemiko handia du, baina piperrak, tomateak, barazkiak karbohidrato kopurua oso txikia dutenez, kasu honetan beraien karga oso bajua izango litzateke. Kasu batzuetan jendeak azukre jaitsira izaten duenean edo mareo batzu izaten dituenean, elikagai desberdin batzuk ibilia ditugu azukre hori azkar igotzeko eta mareo edo sentsazio txar horrei buelta emateko. Gozoak direnak eta abiadura azkarrean azukre igoko digutenak. Horregatik, hemen ditugu datila bezalako elikagaiak azukre kantidade azkarrak eta karga egoki badutenak, mermelada ere ondo etorriko litzaiguke, ogia mermeladarekin jango genuke, zumo bat ere ondo etortzen da, eta beste hainbat elikagai baita ere. Zer gertatuko litzaiguke azukrea kontrolik gabe jango balin bagenuke. Epe motxera begira,
momentu batzuetan azukreak energia emango liguke, baina behin digestio egin ondoren nekea sortuko liguke, baita ere antxietatea ere uekitzea normala izango litzateke elikagai hauekiko, askotan gertatzen zaio jendeai txokolate apur bat jaten denean edo azukre pixka jaten denean gehiago nahi izaten duela. Beraz, horrek epe luzera begira, arazo desberdinak ekarriko dizkiguke. Hauetako batzuk izan daitezke. Insulinerekiko erresistentzia, obetsitatea, gibeleko gantz kantitateak igotzea, edo baita ere ezagunena diabetesa. Zer egin beharko genuke indize gluzemiko hori gure plateretan jeisteko? Alde batetik, karbohidratoak soilik jan beharrean konbinaketa mota desberdinak egitea. Garrantzitsua izango litzateke karbohidratoak bai proteina, grasa edo barazki desberdinekin konbinatzea. Adibide bezala, gozaltzeko zumo bat eta ogia mermeladarekin jan beharrean elikagai guztiak azukrez beteak daudela, beste konbinaketa bat egitea garrantzitsua izango litzateke. Jogurra frutu lehor batzukin konbinatzea eta nahi izango balin bagenuke fruta bat ere jan alko genuke. Beste adibide bat jarriz, plater bakarra jan beharren bazkaltzeko garaian, adibidez, makarroi platerka bat edo arroz platerka bat jan beharrean, kasu honetan alko genuke egin bi platerreko platerka bat egitea, nun erabiliko genukeen alde batetikan babarrunak edo beste edozein lekale, proteina kantitatea gehiago duelako, beraiekin barazkiak kombinatuko genituzke, eta nahi balin bagenuke proteina kantitatea gehiago gehitu, kasu honetan bai arrautzak edo sardinak edo beste edozein elikagai proteina dutenak gehituko genuke, eta horrela indize gluzemikoa jetxi egingo genuke. Behin hau dena jakinda, azukrea ona edo txarra da. Beti, hau kontutan hartu behar dugu egoeraren baitan desberdin izango dela. Pertsona batek energia gehiago behar duenean azukre gehiago behar du, eta gutxiago behar duenean azukre gutxiago jan beharko du. Baina, ez da ez ona, ez txarra. Bueno, Joseba, espero gaur azaltutakoak zerbaitetako balio izatea, eta nahi duzen horako hemen nago, Usurbilen, Azte Nutrizioan. Ondo segi! Haupa, Andoni, eta eskerrik asko, egia esan, irekin beti ikasten gaude. Eta esan duen bezala, jendiak azukrea zategu oso txarra dela, baino dana bezala bizitan, tamainan, ez da? Fruta nahi gaina, baino azukrea olako gauzak gutxi. Baina txarra ez da. Txarra da, pasatzen geanian, ez da? Hori da. Dudik gabe. Ara gehiare bai txarra da pasatzen babea. Eta arduaz esanik ez. Baina, onare bat da. Bueno, eskerrik asko, Andoni, irekin beti ikasten gitzaudek, eta guk hemen indeuna, behitu, lotuz gaietai, bota diogu, txokolate txurilla, bota deure bai, gazta krema, hain nahi zola esatik, nahi nahi fruta fusketa gaten, ze hona da den geresi horiek, Oso onda? Nundikan ekarri dituzu. Hueskati datozenak. Hueskati? Hueskati, etxu, eta kolore derra. Ze hona, Pues que jaten hain izan bat, eta boa. Hain una son gehiagia esurra jandeteta dena, Egia esan, bueno, horra idatxukuntzen esan diot dotore jartzeko, frutatxo batzuk jartzeko, eta hola nahiko dakau. Horze dakau, albarikoke? Albarikoke bai, paraguai dokogu, marrubi, eta garresi, eta bueno, arandanoa bai. Arandanoare bai. Arandanoa modan daude, ez da? Bai, jogurtetan, jateko. Jogurtetan, bai. Super batidos, hauek, superdeportistas. Egia esan, bueno, osasuntxo dia fruta denak. Bai. Baina bai batzuk bestia, baina igual propietate gehiago dazkaela eta hola, ez da? Fruto gorrea dauz pizkan modan, nahin. Kiroen txako eta guzti, jende kiroleak egiten eta horrekoak, ba hori, arandanoa, frambuesa, roseia bai jaten dute pio. Esaten duen, bai, fruta basatiak, pizkat azidotasuna dakaela, ez dakaela igual hainbeste glukosa, hainbeste frutosa barkatu, oso saludabliak diala, ez da? Bai, diote, así que bueno. Eta aldaketa, pizkate fruta iburuz, oso edo gazteak, gazteak baduz bueltak ematen, ja ez dute hainbeste hori betikoa, bai zagar, bai made, eta bueno, egiten dute pizkat marrubi, fruto hori gorriak, bai albarikoke, bai melokotoia esauzia denean, eta bueno, eko... Ondo. Zuk adibidez, zein da fruta gehiena saltzen dan hemen Euskal Herrian? Beti, bai edo bai eukiberaz. Erregina, orain, erregina da geresia. Geresia da. Erregina da geresia. Eta gero, bueno, ja platano bai, maraina da denetarik ez, baina, bueno, sasoia, bai marrubilak eta bai geresiak eltzen direnean, da kristona. Bueno, nire baserrian, geresiak erreginak dira. Baina txorientzako, kontuatzeako katxiz la mardana janda, Salda, ala.
Bueno, gila, san, ze arandano puska, ez da? Txikiak dira. Txikiak aldia, jope. Bizkaian izango dira txikiak, Ona. Habe, sola batzuk. Hauek ere bai. Hemendikan jarriko ditugu horrela. Zeo pila eharrein deun. Ananana, baina fruta mordo batekin. Meloko toiare bai, horrela jarriko jo. Albariko kia, mutiko, albariko kia. San proba bat, a ver, zesatezen. Eta barria da, Eta barne, bai, banago. Horrela, xe. Momentuz, bai. A ver, marrubi hau. Marrubin behitu, truko bateak utxit. Nola janbiar da marrubi ja? Bai, golbako zitaten hori. Alderantziz. Hori da. Hola? Azukrea, bera Nigo zua, jate. Bai, ni jaten nuen beste aldera, ni jaten nuen alan. Esan ziaten, soa ez da jaten da alrebez. Azukrea menduko idalako, azukrea azkenian. Azukrea gehiago dakala. Orduan jaten dezu, azukre gutxena dakona, eta azkenean amaitxe dezu azukrekin. Puntxakin. Jaunetxako. Ona. Hori iretzako, oitek. Lagunak, hemen txebitu. Ze gauza, dotoria indeun. Eskerrik asko, gaizka, etortzeatik. Txin-txin. Plazera hondi bat. Eta jarraitu, sustatzen. Fruta, barazkik eta elikagaiuna janberiala. Eta sasoikoak eta bertakoak aldeun neurrian. Agur lagunak. Agur eta mi esker. Mi esker diri.